Eusko ikaskuntza, jakitez. Euskal Herria irratian kultur arloa. Eta kultur arloan musika. San Fermin abesbatza. Kultur arloa Eusko ikaskuntzarekin batera egiten dugun saioa da. Hemen Euskal Herria irratian kulturgintzaren saioa. Eusko ikaskuntzaren babes eta aupadarekin. Fermin Iriarte dugu solaskide, San Fermin abesbatzan zuzendari. Lorenzo Ondarra bakaikuko musikagilaren konposizio eta harmonizazioak dira, behin berriro Fermin Iriartek eta bere abesbatzak diskan jaso dituztenak. Diska berria eskuan daukagu eta hemen abesbatzarekin batera pianoa, sokazko tresnen orkestra ere suma dezakegu. Diskoak zer dakarren, hoixe da, ezautzera eman nahi dizueguna. Beiratzen hasi eta lehendabizi Loas izenekoa gero gabon kantak ageri zaizkigu. Fermin Iriarte. Lorenzo Ondarra esantzi Premio Nazional dela, eta orduan gaur egun dugun konpositore handienetariko dela. Bueno, gero harreman handiak izan ditugu, urtean zehar Ondarrarekin aparte personalki nire irakaslea eta laguna eta bar, eta Ondarrarekin baditugu grabatuak kanta batzuk, alde batetik, bai Herribera, bai Oiama Euskal Herria, baina egin genuen aspaldi bertze diska bat, lokantak, Euskal Herriko lokanta piano, aboza eta pianorako, eta gero jokuak ere, hoi da koro eta orkestarako. Eta orai egin dugu, bigarren diska, hasieran obrak berak konposatua, bai Ave Maria, bai Maitines de Santa Clara, eta bai batez ere Loas, orkestra eta kororako. Eta gero, bigarren aldean dire, Gabonetako kantak, adibidez, Otxagabia, Zugarramurti, Arraiotz, Durangaldea, herrikoak, baino berak antolatuak, bai koro, solistak eta pianorako. Eta gehiago errango nuke, kanta hoiek daudela konpondua eta moldatuak orai dela gutxi, urte bat edo 2 urte, eta haunitz San Fermin kororako eginak, dedikatuak gureko orduan horrek ere zerbait erran nahi du. Ez erran nahi duena da, alegia zuen posibilitate eta neurritara, izan ere San Fermin abesbatza, emakume abotsu zuri, edo nola erraten da hori, eta egokituta behaz zuen kororakola iten ditu konposizioak edo konposizioen bersioak, esan beharko genuke? Bueno, berak dudigabe, eta ez da arrokeria eta ez da pensature, baino dudigabe antolatu dituela, egin dituela konposaketa honitza abostxurreko San Fermin koroa buruan duelako. Orduan, badaki gure koroaren posibilitateak, badaki guk abestuko diogula, koro honitzek erraten dute Lorenzo Ondarra oso zaila dela, guri etzaigu iduritzen, baditu bere disonantziak, azkenean gaur egungo musikoa da, zaila da, afinatzea, zaila da ongi ateratzea, oso fina delako, baino dudigabe konposatu du haunitz abostxurirako San Fermin koroa hor dagolako. Bueno, hemen beristen hasi gaitezke, hemen diren konposizioen artetik eta, bueno, pues, batzuk dira, Loas izenarekin, hau ez dakit, ze testu edota, Asisko San Franciscori eskainitako, hau zer da, konposizio originala? Bai, konposizio originala, eta testua da oso famatua deitzen dena literaturan ematen da, El himno de las criaturas de San Francisco de Asís da, erderaz da, berez italianoz egin zuen, baina berak erderaz egin du, eta testoa eta obra ja irauten du 17-18 minutu, orkestra, arizko instrumentak eta gero haizezkoak eta pianoa ere.
Orduan obra hori dena da berak asmatua, dena antolatua, eta hor ez da bertze herriko melodia ikartu, bai inspiratzen dela Gregoriano eta horrela, baina hoi bakoitzak baditu bere inspiratzeko bere iturriak. Eta dudaik gabe Lorenzo Ondarra Gregoriano inspiratzen daunitz. Eta hori da bere obra aspalditik hor zegoela, nik erran nion behin, nahi bauzu hasiko gara abestuko dugu, eta guk atera dugu ere artxibotik. Ez da erresa, baina oso edarra eta polita da. Aspaldi xamarre sortua zuen orduan Ondarra. Bai, obra hau, eta gero pianoa sartu zuen orai dela 3 urte horrela, baina berez obraia aspaldikoa da. Hor beste komposizio bat topatzen dugu, hau berriagoa, baina hau esamerari azuzaren, Maitines de Santa Clara, zer dago? Bai, Maitines de Santa Clara hau ere orkestarako konpondu zuen ganden urtean. Da tekstua ere aski polita, Santa Clararen tekstua Gabonei buruz, Eguberriei buruz, eta pobrezia eta niri behintzat letra gustatzen zaita unitz. Eta hor melodia eta dena da berea eta antolatu dena berak ere. Gabon kantak, Eguberri kantak dira, musika disko honetan datorren bigarren parteko sortan jasotzen duguna. Eta hoietan batzuk herri kantak dira, hori badakigu, bestetan berriz egile jakina dutenak dira. Esate baterako hemen entzuten ari garen Iratzedarrek eginikoak. Letrak, herrikoak dira eta Iratzedarrek idatzia, eta gero bertze bat da Lesakakoa. Hau ere da bilduma bat, kolekzio bat, baina dena ez digu denborik eman, dena dira ahots batean eta pianoarekin, eta dira oso atseginak entzuteko eta oso politak. Orduan, tekstuak ere dira oso, badakigu norden Iratzeder, eta zein ongi idazten duen, eta kantak ere dira berriak, baina gaur egun herrikoak bezaloan ezten, eta Lesakakoa oso ezagutua. Hauek esan ezako Eguberri kanta eta repertorio popularrean emateko modukoak ere badira. Bai, denak popular gizan entzuteko, eta badakigu nola diren Gabon kantak, oso erresak eta goxoak entzuteko, eta hauek gala dira denak. Arraiozko hau, zer da, Eguberrietan? Arraiozko melodiak, atzo egon nintzen Preziski Ondarrarekin hitz egiten eta erraten du nola baztanen badirela Gabon kanta zoragarriak eta hor daude arraiozen batez ere, Aita Donostiak bilduak eta berak harmonizatuak pianorako eta hor daude kantak ezagunak eta aski entzunak oso politak. Ondotik datorrena da Bizkaialdera, eskapada, Durangaldekoa, eta ator mutilan Durangaldekoa ote da edo? Bai, ator, eta ez betiko atorrekin egin zuen Jesus Guridiko hor konponketa bat, baina hor da, jaia berdintsua da, baina ator herrian kantatzen zen bezala, eta Virginia Mait eta bertze batzuk ere dena, haunitz oso ezagutu, eta nik ikusten ditut, berak antolatu balin baditu, interesgarriak ikusi dudalako. Orduan, berez melodia horiek ematen dute kompositore bati ematen dizkio iturriak eta inspirazio handiak. Ondarrak kasunetan, ze egiten du harmonizatu eta horri zer josi ditu hemen, zenbat bat birulau, dozenardi bat. Bai, berak antolatu du pianorako, baina gainera badugu suerte zorionez, piano jolezen Tatiana Krikova eta berak entzun zuen zuzenean hau zuzenean grabatua dago, eta bera, koroa gustatu zaioen haunitzez, baina egiten gelditu zen pianolariarekin ikusten dira dibujo guziak, nola gakiden pianoa hitz egiten koroarekin, eta pianistak ere errantzidan pianorako obra zoragarria zirela.
Eguberrietako kantak, eta hauetariko batzuk ongi ezagutzen ditu geure solaskideak Fermin Iriartek. Izan ere, hauetariko batzuk Zugarramurdin jasoak baitira. Zugarramurdiko aita Donostiak eta Azkuek bildu zituzten Zugarramurdin kanta horiek. Eta gero, bera lehen errandizut, nola ondarra konposatzen dituen hitzetan San Fermin kororako, eta orduan oroitu zen, Zugarramurdiarra naizela eta hola, eta hor badire melodia aski politak eta harmonizatu ditu. Ez daude gehiago, Zugarramurdin gabon kantak daudenak, hor daude denak. Eguberri gau, ere oso ezagutua dena, eta enfin, eta Zugarramurdikoa direna. San Fermin abesbatza, Eguberri kantuak eskainiz, eta honako hau perla bitxi bada, Otsagabikoa, Berrusa, Berbunkaro faktumez, Fermin Iriarte. Aspaldi ondarrak harmonizatu zuen, gustatu izaion hau niz kantau. Eta aspaldi egin zuen 3 abozetarako, baina gauza bat oso sinplea eta erresa, baina aski polita. Eta nik erranion, bera ere animatu zen, eta ja komplikatu zuen gehiago, jarri zion piano, baina beti ikusten da melodia hoi, erdi gregorianoa, erdi herrikoa, gero nahasten dute latina eta erdera, berez oso interesgarria da. Berbunkaro faktum, ni oroitzen naiz, behin entzuniela Euskal Kanta Txapelketan, hango Otsagaiko batzuei eta abesten zuten herrian Berbunkarro fatun ez da horrela egiten zuten, bueno, eta interesgarria da ikusteko nola hartzen zuten latinetik eta euskeraz, eta berez melodia fina da. Beraz, hortxe Eguberri kanten aurkezpena, ale batzuk entzun ditugu edo bintzatoien pasarte batzuk. Diska salgai dago, hemen Iruñan, elkar liburu dendan erosliteke edota liburutegi diozesanuan. San Fermin abesbatzak, Lorenzo Ondarrak, eginiko harmonizatutako doinuak hortxe, eta grabazioa Eguberri kantena bederen jendaurrean zuzenean egina da, orain dela 2 urteko Eguberritan, hemen San Zernin edo San Saturino elizan. Bueno, Fermin Iriarterekin izketan da oraindik gai bat, abesbatzak hortxe eta mugimendua bada, eta abes kanta talde batzuk, horrela Iruñeko Orfeoiak eta arrakasta handia dute. Jakin nahi duguna da, Fermin Iriartenen iritzia eta gauzak nola ikusten dituzten. Momentu honean, zertan dago, afiziorik ote dago, abesbatzetan eta aritzeko. Afizioa hor gabiltza, justo, gure koroa ere orai txikia da, neri etzait, kopurua etzait, neri koro txikia gustatzen zaizkit, afizioa bada dudarik gabe, orai, erran behar dut ere, gauzak diren bezala, laguntza izan dudala, Nafarrako gobernotik laguntza pixka bat, gero udaletxean ere lagundu gaituzte, eta eskertu behar da. Orai, zuk erraten duzuna, posibilidad da, gaur murriztu dituzte laguntzak eta ari direla krisis dela eta dakizer, kontzertuak lehen baino gutxiago ematen dira, eta hau guk eman genuen, zuzenean, hor San Saturnino udaletxeak antolatuta, baino gaur egun ari dira murrizten eta nabaritzen da, emango genuke gustora diskoarekin batera, aprobetxatu din kantauek, baino ez da posible. Orai, nik aprobetxatzen dut ere, hor daudela kompositore nafarrak, eta bai Orfeoiak eta bai edena, behar bada abestu beharko
zituzten obra gehiago, kompositore hor dago Lorenzo Ondarra, ditu Orfeierako gauza zoragarriak, Tedeum, eta bertze batzuk, edo Martin Salbak dauka ditu bertze gauzak, eta, bueno, nik ongi ikusten dut, Orfeia eta Igorrekin eta ongi ikusten dut, baina pixka bat bertze pauso bat gure kompositoren komposaketak abestekota. Beraz, hortxe, sugerentzia, ziriga da, ez esateatikan, baina geho besteldetik eta abes batzak, abes taldiak eta, hor, bueno, bada federazio bat, alegin batzuk egiten dira, mugimendu txiki bat ere geho bestetik bada, eman dezagun Pirineotako, herrietako abes batza, eta egiten dituzte, euren errezitaldiak, eta, bueno, bada, ez da, esan duzuena zaparte eta batean eta bestean, baina, bueno, hoi izar berrantolatu, berrindartu beharko litzateke, diru laguntzan kontua da bakarra, afizio musikalak beste bide batetik doaz, gaurko gunean, jende gaztenak eta... Bueno, hoi dudarik gabe, afizioa koroan sartzeko nik nahiko beltza ikusten dut, ez? Eta sartzen dira gazteak, baina, bueno, baina gutxi, eta normalean sartzen diren gazteak daude mila gauzetan sartuak, eta ez dira aliatzen, gero Orfeoiek ere haitu dut baduela eskolania izugarrizko hor arrobia baduela, eta kantera baduela, bueno, baina... Gero federazioa ere hor dago, bueno, ni federazioarekin personalki San Fermin koroa federaziotik kanpo gaude, baina ni ez nago ados gauza unitzekin, baina, bueno, Zangozako korala bai dago barnean, baina, bueno, mugitzen da eta egiten ditu gauzak, orai, ni pentsatzen dut ere bertze modu batera egiten atzirela, baina, bueno, hor bakoitzak hor konpon, eta landu behar dela, dudarik gabe, eta nik berriz eta aprobetsatzen dut errateko landu behar dela alde batetik zaletasuna eta afizioa, baina bertze aldetik ere gure repertorioak berritzean eta ezakit gauza berriak abestu, ez betiko gauzak, en fin, hortik nik bertze pauso bat emanen nuke eta eskatuko nuke ere. Kultur arloa izan da hemen Euskal Herria Irratian, eta Eusko Ikaskuntzaren babesa eta aupadarekin egiten dugun saioan, gaurko honetan Lorenzo Ondarraren komposizio eta harmonizazioak San Fermin abes batzak eskenita, Fermin Iriarteren zuzendaritzapean. Fermin Iriarte izan dugu hain zuzen solaskide. Eusko Ikaskuntza, jakitez.